Kaixo, Aimar naiz, Dukako abeslaria eta Trenifoso gitarista. Ta hemen gabiltza kuarentena honetan ba, goxatzeko abesti batzuk bihatzen. Ta ba, buelta gehiago gabe hasiko gara, aspertu baina. Singeletako bat, atea eguna. Gustatzen bazaizu, ba, bueno, interneten gaude, sare sozialetan, herri saukituko gaitu zen. Eta, bueno, buelta gehiago gabe. Thank you.
Thank you.